amantala, pauso bakar batek alda dezake geroa. Ate batetik bestera zabatzen do mezaroa, mundu bakarra zena bilakatzen da orain ume beste dozena. Plaza bat da euskara ere auzolan ikastolan, utxutxik ez da asko aski betea irria eta ezerria. Umetatik nera bezarora, bizitzaren lehen aldatxa, kontzientzi ardura, gero handiagoa. Bidea ikasle lagunekin, zatia da samurragoa. Lagunak bezala hizkuntza hauta liteke, ikasi eta